Oñatin gobernatzeko dakun eredu propioan erakusgarri dian proiektuak irakusteko aukera izan du gaur Maialen Iriarteri eta bere lantaldeari. Azkenien gure egunerokotasuna EH Bildu eredu horretan oinarritzen da, ez? Partaidetzan sinisten du, berdinetik berdinerako harremanetan, herritik, herrirako eta herritarrekin lanian dihardugu, konbizioz, oinak lurrian, baina anbizioz baita. Eta gaurko bizitza gustora hartu dugu. Uste dute nolabait aitortza txiki badala baita, ezta? Urte hauetan indako lanari, pozgarrisa, eta erakusten dagoela oinati bide honian doiala. Azkenian tokikotik saiatzen gara tokikuari eta beste eskala batzutako erronkei aurre egiten, baina tokikoan geratu baino, uste dugu oso beharrezkoa dela beste erakundetara gabe honelako eredu honek zabaltzea, ez? Eta zentzu hortan, Maialen Iriarte, Gipuzkoako Foru Aldundirako EH Bilduko hautagaitzan alde egitea oso garrantzitsutzat jotzen du. Precisamente eredu horraik beharrezkoa dialako baita ez da, etorkizunean Gipuzkoa hau eraikitzeko. Beti esaten dugu Euskal Herria Bilduren gobernantza ereduaren adibide gobernuan gauden udalerrietan aurkitzen dugula, eta Oñati da horietako adibide bat. Gaur Oñatira etorri gara eta Izaro Elorza eta bere lan taldearekin Oñatin egiten ari diren eta esku artean dituzten plan estrategikoen berri ezagutzeko aukera izan dugu. Lehenik eta behin Natur eskolan egon gera eta bertan eskola nola birgaitu duten ikusi ahal izan dugu. Horretaz gain, Onaro telekomunikazio operadorearen berri ezagutu dugu eta baita herrian egin duten energia planaren berri. Burujabetza energetikoa lortzeko, berriztagarrietan sakontzeko eta jendeari, herritarrei energia prezio justuagoetan eskaintzeko aukera nola ematen duen erakutsi digute. Unibertsitate zaharrera etorri gera. Unibertsitate zaharrak herriaren lehena eta orainaldia batzen ditu. Eta herrira ekartzeko ze ahaleginetan ari diren ere kontatu digute. Turismo bulegoa bertan kokatzeko aukera eta ikasketarako hainbat gela egokitzeko aukera ere aztertzen ari dira. Hain zuzen ere, herriak erabili ahal izan dezan hementxe daukaten ondare izugarri hau. Emakume etxearen proiektua ere ezagutu dugu eta proiektu honetan berriro ere gobernantza ereduak zer nolako garrantzia hartzen duen azpimarratu nahi nuke. Hain zuzen ere, berdinetik berdinera egindako gobernantza kolaboratibo bat eta jendea proiektu honetara ekarriz egiten ari direlako. Eraikina erosita dago eta lizitatuta dago, hobe esan, eta hemendik aurrera emakume etxe hori nola izango da bertako emakumeekin elkarrizketa zuzenean eraikiko den eta eraikitzen ari den plan bat da. Dudarik gabe gauza asko ikasi ditugu, batez ere herri honek dituen erronka handien aurrean, berriztagarrien alorrean eta energia premien aurrean Oñatik nolako erantzunak ari den ematen. Ikasi dugu asko gardentasunean gobernantza ereduak zer nolako urratsak aurrera eman ditzaken eta ikusi dugu berdinetik berdinera eta herritarrak zentroan jarriz zer nolako gobernantza eraikitzailea egin daiteken. Oñati dabilen herria dela diote oñatiarrek eta dabilen herria, dabilen harria bezala ez da goroldioz betetzen eta beti aurrera egiten du. Eta horixe da hain zuzen ere datorren ekainetik aurrera guk Gipuzkoako Aldundira eraman nahi dugun eredua eta eramango dugun eredua.